Bueno, bake, hoxe, pentsatze deu zea, otxailian ekaina urruti daola, pentsatze deu maiatzian ekaina urruti daola, baina ekaina etorria. Ekaina etorria eta ekaina heldu da. Azterketak hemendia. Hoxe da titulo eta guzti, beira, zepolitia. Ekaina heldu da, azterketak hemen dira. Ta bai, zu... Pagadi buru hautsi alduk edo? Ez, hau pixkat, informatzeko da, hemen txe siloian daudenak hortxe guri ikusten, batzuk, ezu, azterketak hemen diala, ez natu pixkat. Eta iriki liburuk, urte osoen iriki ez duzun liburuk, hortxe daude, hautsa hartzen da, alegin du gutxinez, azterketak aprobatu, karrera edo ikasketak aprobatu eta Alemanian lan pixkatikeko. Pagadi, azterketak garaian, telebizioan edozein gauza ikusten itek ikasle. Baita saio... Azterketakin pasatzen zen, hastien azte zinela eta igual hostialien azterketa dakat eta astelien etorri eta astelian ondo eta azte artean da, fuele jokure. Azte eskenan, ez dakiz, osteunian, derrepene, bilar zernekan, dentista, azterketa, dios! Eta ordun, goatzen ginean, ostegun hartan, egiten genuen bezpero ja. Bezpero ja da, aurreko bezperan urte osokua ikasteko alegina. Coca-Cola, anfetak, mentako karameluk, eozin gauza hartzen, hortxetan, ai ama, zete maioa dakat, kriston horripila, venga dana, surraiatzen hasiko naiz, ai daude bai, argazkike bai, venga, imposibilia da. Ezin eskua da, bezpero nien dana ikastia, Jaime. Bai, tentazin joasko, tezialako gaina. Tentazin joasko, telebistan, zer gauza ikusten, airene ikusin behar dalako. Ez orduan etzegoelako, baina gaur, bat baino gehiago, iri begira egongo du. Karo, bueno, nahi ikusi eta geho ikasten hasi, Geho bakizu, geho maialinen burronka botako egu. Baina, bueno, holaxe, bezperako gauzoekin, nahiko ezin esku ezala urrungo unian, esan azterketa ondo ditia. Urte batekoa, gau batien ez talako sartzen. Logikaz, ez da? Arantxa, aldalurre ematen du. Ja, maixu ematen duk. Sentitzen ja, sartzen ari aiz. Esan diate gaina paternalista xamarra. Bai, sartzen ari aiz, eta ja, ematen duk, euzein profesore... Bueno, kuestio bat da, ze pasatzen zan ikasten azteginean ian, hause. Ras. Azterketei esker tenisera zaletu ginen Roland Garros ikusten genuelako. Roland Garros beti ekainien izaten da, nahi etzei bate importa tenisa, etzei bate gustatzen, baina ikusi genuen. Esan, ikasten hasiko naiz, bueno, venga, set bat gehiota zinko naiz. Ikasten hasiko naiz, eta, bueno, ozgailuen ikua trantxete bajangoet, eta ikasten hasiko naiz. Trantxete pakete osu jate zen duen, geho, bueno, negela pixka zikina da, eta garbitu ingo, justu. Azterketa bezperan, gelare garbitu. Hauts pinportak urte osoan horre ondia. Eta orduan garbitu behar, eta geho ja atxaleko zortzik aliatzen ziren, ai ama, faltzen hijo, ai ama, eta fosforitu hartu, ai ama, fosforitu, ai, ikasi mea, oi, ze politia fosforitu, Iozin gauzakin entretenitzen nintzen nire. Bai, bueno, ikasten azte ginen, desesperatze ginen, atxalde hartan, bezperan, eta familiai laguntza eskatze genion, beti, ai, ama, azterketa gata, baina guain arte ez duzu ez esan, eta ai, emizarnek egoantxe guatu naiz. Bon, eta familiak nola laguntzen zigun, zei jentzun familiak, hause, kandela jarri. Jarriko izki, jo san pankrazioi, san apauzioi eta san atanazioi, kandelak zuk bilar aprobatzeko. Ez. Ez da, San Miguel da, Arkangel ejerzito osua, jetxitare, ez. Gaitutia, ez. Hoixe. Bueno, kuestio hori izan. Kandela naiz eta jarri, kandela baino gehiotan esan, deun bezala, korti nahi zuen bateko arraisko dakate, eta ez azterketak aprobatzeko almen hori. Siniz, katolikoa bazea, igual, launduko izu, zure hobeto animatuta joateko, baino. Ez eukasi urte osoan kandela jarretan, Apenas, bai. Ze pasatzen zan, ez genuen nien ikasten, aitzakik asmatzen genitula, aitzakik. Izate ziren hiru mitikoa, gaixotasuna. Ai ama, buruko minak, ezin dejun, kriston, zera termometrua bombilean jarri, ai ama, sukarra 45 azkat. Baina, zu, arrautzua bezala irakiten zaude. Besti izaten zan nerbiluak, kriston nerbilu urduri nago, eta oso urduri jartzen naiz, eta beste bat, gure lagun bat pasatzen zen joan, azterketa zakan bakoitzean, botak aitzezula. Azterketa gada, Gizajoak sufritu zuen beharki. Beti autobusen da gure ondoa konberta. Azterketa eta... Holaxe, hiru aitzakiko isetzian. Bueno, azterketa garaiare heltzen zan, ez da? Hoxe izaten zan antxein arbiliokin, jaskenien zer ezun, toreroko bezala, estampak hartu, eta azterketa ikia. Azterketa ikiko unean, hiru aukera zeuden. Lehenengoa izena jartzia.
Hoi, zan, askotan ondo jartzen genuen gauza bakarra, izena. Beste izaten zan, bueno, jende, nik egitea ez nakan, naiz oso ausarta izan sekula, eta beste ausartak ote ziren izena jarri eta azterketa entregatetzen dira, izenakin bakarrik. Plast, denboaz galtzeko, izatea pixkatola, tak, firmatu eta entregatu. Osea, recibo bat bezala, zeurreko pakete bat izango bali bezala. Firmatuet, jazta. Gu gutxinez itxure egin duen, antxe gehiatu eta izarditan ontxeak atxu eta beste lepua hola, atzeko egin hor, ze jarriko ateu. Eta bueno, azterketa gainditzen saiatzeko, beste teknika batzu zeuden, beste taktika batzutara pasatzen ginen, gerrilako txuletak eta loko. Eta txuletatan, suspentso bat etxera ez eramateatik eozin erokerik egin duen. Lehenengo txuleta deu, adibide hau, dala, azkazalean ikasitako txuleta, hor, azkalaza luze izan behar da, pixkat, hoxe Pako de Lucien azkazala egola, hau dana sartzeko. Pixkat, karo, Rotring 02ekin, izate, goain Rotring ez dakit, existitzen da. Goain AutoCAD, etaltako gauza bat daude, ez dakit, zer rotu ez da. Nanorotring, bai, euskalo. Orduan, hortxe rotuladore fin batekin, idazten batekin jan, eta galtze genitun orduk, ikasteko orduk, galtze genitun dioptriak, eta geho, azterketa aliatzen zanean, eta zinean, hola, ze jartzeu hemen, ze koño jartzeu hemen, eta hola, joiero bat bezala, hola, xe da, txuletai, eta disimuluakin, karo, izaten zan, piso disimulua, berra, antzerki jaitzen, igual, hola, arraskatzen nago, ez dakize, zeitzezuta, hortxe, ez da. Beste txuleta bat izaten zan, hause, oso erresa itxeko, zala eskun. Ze pasatzen da eskuko txuletakin? Irrungiregatik izardile izaten deula, hoxe, hortxe bustita eskuk, geho hola seitezu, makillaje jaken duet, eta hau dana beltza, hau dana borrozu, eta esaten zen, borratu intzai txuleta! Desastri ere bai izaten zan da, disimulakin hola xarte zinen. Piskat olon bat opaieko agatu ze, baina... Artista. Bai, eta hirugarren txuleta ikusi deunan, asko atentzio joan ditena, hause da, iztarretan, hortxe, kabitu zaio, espasa enziklopedia osua daka kopietuta hor. Neska basea gonakin ondo, eskozierra basea ondo, baina mutila basea galtzak entzen hasi biazu, ez dakit. Eta iztarren tamainaren arabera. Bai, iztarren tamainaren, iztarra ondio ez dazkat, hasi tema joardila kabitzen zait. Eta gero behira hortxe azpin, da holaxe. Ez dugu gomendatzen txuletak itia, askeneko momentu horte, ez da? Bueno, holaxe, ikasi, baina otxailian, guainez. Hilda geho saldaberua, milagroik ez holaxe. Eta askeneko txuletakin, gauza bat bideatu, falta zen, gauza bat, bai, egia bai, askenekua, eskarrik asko jaime, behin burua jontzait, eta notak begiratu, oize izatetzen momentu ipolitena, azteretakin desastri indageo, nota begiratzeko nerviluak, baina nerviluak zutako, gaizkin dezuta. Laukua jarrera! Bueno, laukua, batzutan, behin komentatu genuen, laukua ez dakit, baina, bueno, zera, esaminak zuek ikituzue, ez ditu Ratoncito Perezek egiten gaubian, enano batek egiten, antxe irakaslian gelan. Zuek ikituzu eta zuek jakin gozo zein. Baina tarteka irakasleak ere deskuidatzen ditu. Bai, pixkatu reklamatzea juteko. Deskuidatu zitezkek eta airean ikusten egon, eta deskuidatu azterketa zuzentzen ari denean, eta Mikel Pagadiren tokia, sei. Bai, lau behatzekin jarri, Mikel Pagadi, eskerrik asko! Eta tertuliak ere guzti ere bai.